Euskara Kirol eta Kultura Diputatua, Edir Garamburu, Bizkaiko Arraun Federazioako presidentia, Carlos Sergio, Diputazioko aholkularia eta Koldo Oitia Lekitzoko alkatia dago. Gogoratu antenua dara uretan etxekaren lehenengo urtia. Horrela usanak argazkirak ekiritza txal handiak erentzako. Urte honetako Bizkaiko traineru txapelketan bigarren postua lortu dabe trainerua 12 minutu, 38 segundu eta 6 euruneko denboriagaz Deustu. Deustuko neskak euren zilarrezko dominak euren garaikurrak hartzen eta ondarrotanari sari xabanatu etzen modura Koldo Oitia, Edir Garamburu, Lorea Bilbao eta Carlos Sergio daukaguz sari banaketu. Inez Deustuko neskak 2018 urteko txapelketan be bigarren postua lortu ere txalo handiak erentzako hor argazkiak ekinitzen dauka. Eta 2019 urte honetan emakumezko kategorizan eta bigarren urtez jarraizan Bizkaiko txapelduna 12 minutu, 26 segundu eta 5 euruneko denboriagaz Kaiku. Bizkaiko Federazioako presidente dan Edir Garamburu, egongo dutzo, euren patro Ireide Ruizeri ikurriña, txalo handi bat erentzako. Hainbeste esfortzu kostatako ikurrin hori azkintze. Lehen aipatu dugun modura, bigarren urtia da jarraizean Kaikuko neskak Bizkaiko garaipena lortzen dabena.
Zierbera. Zierberako mutilak, garamala neuren garaikurrean bila, eta aipatu dugun modura, sari banaketan Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura, Kirol eta Euskera Diputatu Lorea Bilbao, Bizkaiko Arran Federakuntzako Pedriga Aramburu, Bizkaiko Diputazioko aholkulari Carlos Sergio eta Legitzeko alkate Koldo Goitia daukaguz. Bizkaiko Traineru Txapelketan zilarrezko dominia lortu da bera, 21 minutxu, 5 segundu eta 19 denboriagaz itxasoko ama. Badatoz sartutziko arrolariak gora, euren zilarrezko domina engatzen. Eta sartutziarrak 8 segundu eskazetara gaitxu dira, estropadia ez dutu dut garaikiari, baina azkarian bigarren postu honegaz konformatu behar izan diraz, eta hemen daukaguz danak argazkiako prest. Txalo handi bat sartutziarrentzako Bizkaiko Traineru Txapelduna 20 minutxu, 56 segundu eta 41 eguneneko denboriagaz Berbio! Eta kultura diputatua da Lorea Bilbao Zibongorotxo Berbioko parroiari. Lehen santurtziarrak esan dut modura, honek 8 segundu eskazetara bida santurtzi eta darto estutu dabez azkane momentu arte, gaur egon da nitxazuagaz eta olatuagaz azka momentu arte erabakitzeko eta garaipena, baina azkanean Berbiotarrak aurretik ekarri da aldia bideratu dabe eta eurok irazia ikurriñan.
berpide